Kaixo guztioi, bideo honetan hidroxidoi buruz hitz egingo dugu. Hidroxidoak sortzeko alde batetik metala behar izango dugu eta beste alde batetik oxigeno eta hidrogenoa. Oxigeno eta hidrogenoa beti agertuko dira batera, bai, inolako azpindizerik gabe, eta batzuetan parentesi bat agertuko da, hau bezalako parentesi bat, bale? Eta hemen azpian agertzekotan agertuko da metalaren valentzia edo oxidazio zenbakia. Bale, joango gara adibidez berdina ikusten. Esatea hidroxidoak eta hidruro metalikoak oso antzekoak direla, aurretik daukazu bideo bat zinetan hidruro metalikoak eraltzen ditudan, eta egingo ditut adibide berdinak hidroxido eta hidruro metalikoetan eta horrela konparatu aldituzu eta ikusiko zue nola diren oso berdinak. Bale, lehenik eta bain ikusiko dugu sistematikoan zer handitzen diren. Horretarako badituguela arau batzuk, bai? Sistematikoan, hemen ikusten duzue, jarriko dut hemen txikiago, bai? Alde batetik jarriko ditugu azpiindizeak, pentsatu behar dugu zeintzu diren behar ditugun azpiindizeak, kasu honetan izango zen sodio, bai, Na, mono, hidroxidoa. Gogoratu hau, mono hau hautaskoa dela, bai, bigarren honetan izango zen burdin, di, hidroxidoa. Eta jarriko dut horrela, dihidroxido. Bale, bukatu behar duzue. Hirugarrenean izango genuke berdina, baina aldatzen dena da azpindize, beraz izango zen burdin, tri, hidroxido. Eta azkenengo honetan izango genuke berun, begoratu beruna dela, berun, tetra, lau daukagulako azpindize bezala, tetra, hidroxido. Bale, beraz, modu sistematikoan badakigu zelan izendatu behar ditugun. Orain bagoaz ikustera zelan izendatu behar ditugun estok moduan. Vale, estok moduan izango nuke horrelako zerbait, hemen goian jarriko dugu. Bai? Lehenik eta behin jakin behar dugu ea gure metalek oxidazio balentzi bakarra daukaten edo bat baino gehiago. Sodioaren kasuan bere balentzia bakarra bat izango da, burdinaren kasuan bere balentzia dira 2 eta 3, eta berunaren kasuan bere balentzia dira 2 eta 4. Hori buruz ikasi behar duzu edo balentzi taula batean begiratu. Beraz, balentzi bakarra baldin baukagu, hemen adierazten duen bezala, balentzi bakarra baldin baukagu, ez dugu ezer gehiago egin behar, zuzenean idazten dugu sodio, hidroxido. Eta listo. Goratu balentzi bakarra daukagunean ez dugula parenteseri jarri behar. Bale, beste guztietan parentesia jarri beharko ditugu. Kasu honetan jarri beharko genuke burdin. Orain pentsatu behar dugu zein den burdina kasu honetan erabiltzen duen balentzia, horretarako jarriko izuet behin bakarrik kalkulatuko dugu argi izateko, bale? Ni baldin badaukat hemen kalkulak egiteko eta baldin badaukat hemen jatziko dugu Fe, OH eta hemen bi bat. Orduan, horrek esan nahi du, zenbakiak gora eramaten baldin baditugu, goratu hau egiten dugula jakiteko zein den bakoitzaren balentzia, izango genukela Fe, goian bi bat, eta hemen OH bat batekin. Hemen OH bat izatea ona da, bale? Hori da helburua. Beraz, inoiz ez da simplifikaziorik egongo. Eta kasu honetan, jakiteko zein den balentzia, kasu honetan, bi hori izango da burdinaren balentzia. Horrela lortu alduzue metalaren balentzia kasu bakoitza, bale? Orduan, segundutxo bat, esan bezala burdinak bi balentzia erabiltzen du, beraz parentesi artean jarriko dugu bi balentzia eta gero berriz ere hidroxidoa. Nik laburpena jarriko dut. Burdin, bi hidroxidoa. Orain, berdina, baina kalkula egiten baldin mauzue, ikusiko duzue, kasu honetan, burdinak erabiltzen duen balentzia zenbakia gora joaterakoan 3 izango dela. Bale? Beraz jarriko dugu burdin 3 zenbaki erromatarrez hidroxida. Berdina. Eta azkeni daukagu beruna. Beruna berdina, egiten baldin mauzue kalkula zenbakia gora eramaten, berunak 4 balentzia izan dezake, bere balentzien artean dago 4, bere balentzia direlako 2 eta 4, eta beraz jarriko egunuke berun 4 zenbaki erromatarrekin hidroxida. Eta azkenik modu tradizionalean, bale? Modu tradizionala izanatzeko daukagun gidatxoa, lehenik eta behin jakin barko dugu zenbat oxidazio zenbaki dituen, bakarra baldin badauka badakigu ja atzizkia iko izango dela, bale? Eta horretaz aparte parentesi hori dago jarrita, orain salduko dut,
jakin barko zenuketen ja, baina esango dizuet. Alde batetik jarri barko genuke, vale, hidroxido, eta balentzi bakarra daukanez, sodikoa, vale? Atxizkia, kasu honetan, izango zen iko. Vale. Gogoratu, balentzi bakarra daukanean, aukera da, nola iko hori ulertzen den, ez da beharrezkoa idaztea, eta baita ere horra idatzi aldela. Sodio, hidroxida. Hori bakarrik gertatuko da balentzi bakarra daukagunean. Gainontzeko guztietan atxizkiak erabiliko ditugu. Vale, burdinaren kasuan, daukagu hemen burdina eta hidroxidoa, zenbakia gora eramaten baldin badugu lehen egin dugu, eta ikusi dugu nola bi bat geratzen den hemen goian, bai? Bi bat geratzen zaigu, burdinak bere balentzien artean, goratzen baldin baduzue, daukagu burdinak badituela balentzien artean bi eta hiru, eta kasu honetan egongo da erabiltzen bi izango zen osorekin, hiru ikorekin, beraz izango da ferrosoa. Vale? Izango da ferrosoa. Beraz idatziko dugu hidroxido ferrosoa. Eta orain hirurekin daukagunean, vale? Berdina, baina kasu honetan bere balentzia hiru izango da, beraz ferroso izan beharrean izango da hidroxido ferrikoa. Hidroxido ferrikoa. Ikusten baldin bauzue, hidruro metalikoen berdina dira, baina aldatzen den gauza bakarra da hidroxido eta hidruro hitza, Vale? Eta azkenik daukagu beruna, hemen beruna goratzen baldin badugu bere balentziak dira 2 eta 4, vale? Berunaren balentziak ikusten baldin bauzue, izango dira 2 eta 4, kasu honetan erabiltzen duen balentzia gora eramaterakoan 4 izango da, beraz bien artean handiena denez, izango da iko. Goratu berunaren kasuan plumb izena jartzen zaiola, beraz izango da plumbikoa. Izango da hidroxido plumbikoa. Eta hau da guztia hidroxidoak izantzeko behin formula ematen digutenean.